Gernika Lumoko udalak anbulategiko aldapan arlanpa mekanikoa egiteko bideragarritasun egitasmoa enkargatzeko prozesua hasi du. Udaleko prentza iturriek esan dutenez, proiektu honek 916.000 euroko kostu izango du eta Artekale eta Jende Salazar kaleak batuko dituen arlanpa mekanikoaren bidez, Gernika Lumoko anbulategiko aldapa leundu nahi da. Herriko irisgarritasuna hobetzen lagundu nahi du proiektu honek, horixe da proiektu honen helburu nagusia. Eta Jose Mari Gorroño, Gernika Lumoko alkateak esan du, instalazioaren bideragarritasun ikerketa esleitu dela eta bere aurre proiektuaren idazketa baita ere 2 hilabetetan prest egotea espero duela Gernika Lumoko alkate Jose Mari Gorroñok. Udaletik esan dutenez 2 zati izango ditu arlapak, alde batetik Artekale eta Inigo López de Haro kaleak batuko dituen lehen zatia, 25 metro luzeko zatia, 3 metroko kota desberdintasunarekin, bigarren zatia gune horretatik anbulategiko atera 56 metroko luzera, 5,4 metroko kota desberdintasunarekin.